Autismoa duten pertsonek komunikazioan, hezkuntzan eta erlazioetan zailtasunak izaten dituzte gehien bat. Nahasmendu neurologiko bat da eta jokaera arraro edo batzuk agertzen dira ere bai. Batzutan interes espezifiko batzuk izaten dituzte eta jarrera errepikakorrak egiten dituzte estereotipiak deitzen direnak. Hauek nahasmendu neuronalak deitzen dira, baina horrez gain garapenaren nahasmenduen barnean sartzen dira. Gehien bat diagnostikoa 2 urtetatik aurrera egin daitekeelako. Helduengan edo nerabezaroan diagnostiko bat garatzen denean, azkenean diagnostiko gehienak umeetan lortzen dira. 2 urtetatik aurrera diagnostikoa lortu ahal da. Azkenean oinarria izan behar dugu garapena, zenolako garapena izan duen umea, nola garapen etapak lortu baldin bat ditu, eta gero ere bai beste ebaluazio antzeko batzuk egiten dituzte. Baina nerabezaroan planteatzen baldin badugu edo helduekin autismo diagnostiko bat duen edo ez, gauzare bai pixka bat zailtzen da. Azkenean komunikazioan bai baliabide gehiago izan aldituzte, baina nabaritzen da igual komunikazio ez berbaletan edo ahotsaren doinuan edo entonazioak ez dituzela oso ongi ulertzen. Edo adibidez umorearekin, bromak, gauzak oso literalki hartzen dituzte. Horrez gain, erlazioetan ere bai zailtasunak izaten dituzte, bere adineko jendearekin edo jendearekin orokorrean. Beraiek empatia edo besteen lekuan jartzea zaila da beraientzako, azkenean emozioak identifikatzea, besteen emozioak identifikatzea edo bakoitzaren emozioak identifikatzea beraientzako oso zaila delako. Eta horik izanen dira pixka bat indikadore potenteenak. Aurrengan, gehien bat, komunikazio arloan hainbat zailtasun ikusten dira. Autismoaren espektroari buruz hitz egiten dugunean, espektroa esan nahi duena da, sintomatologia barnean aldaketa asko edo tipo asko egon daitekela. Badaude autismo duten ume batzuk komunikazio arloan zailtasun handiak dituztenak eta ezin dutenak komunikatu, ez dutela ikasten hizkuntza bat, eta bestaldetik badaude ume batzuk hizkuntza bat bai ikasten dutena, baina zailtasunak dituzela adibidez hizkuntza ez berbalekin, keinuen esanaiekin edo gorputzaren adierazpen ezberdinekin. Gehien bat komunikazioa da indikadore bat jakiteko edo sintoma bat autismoa duten edo ez. Horrez gain, ere bai, besteenganako interakzioetan oinarritzen da ere bai nahasmendua. Zailtasuna dute besteei arreta jartzeko. Ez diete asko interesatzen ez da besteekiko erlazioak edukitzea edo interesatu baino gehiago ez dakite nola binkulazio bat egin besteekin. Adibidez, txikitatik jolas egiten dute bakarrik, edo gurasoek beraiekin daudenean, eta igual gurasoek irribarre bat ematen dutenean, semeak ez du nola irribarre batekin erantzuten. Ez dituzten nola imitazio joku horiek erabiltzen. Eta beste indikadore bat izan daiteke joku errepikakorrak edo ekintza errepikakorrak egiten dituztela. Adibidez, estereotipiak direla mugimendu batzuk, helbururik ez duten adibidez nola balantzeo bat, edo batzutan aleteo antzeko bat ere bai egiten dituzte, eta interes espezifiko batzuk ere garatzen dituzte. Adibidez, kotxeen inguruko interes supermarkatu bat. Orduan beraiek bakarrik erabiltzen dituzten jostailuak kotxeak dira, eta erabiltzen duten jokua ez da joku simboliko bat, baizik eta kotxeak ordenatzea, handinetatik txikienetara, eta beti ekintza errepikakorrak egitea bakarka. Oraindik ez dakite zein den kausa espezifikoa autismoa garatzeko. Badakite azkenean garunaren garapenean zerbait gertatzen dela, nola garunaren funtzionamendua estankatzen dela.
hori faktore biologiko bat eta genetiko bat du atzean, baina ere bai gerta daiteke faktore ambientalak hori sustatzea. Bai ikerketa batzuk esaten dute, azkenean adibidez autismoaren anai-arrebak dituzten pertsonak autismoa garatzeko probabilitate gehiago dutela, edo batzutan bere gurasoak adin handia baldin badute, probabilitate gehiago, edo jaiotzen baldin badira ere bai pisu baxuarekin autismoa garatzeko probabilitatea dago, baina azkenean hitz egiten ari gara arrisku faktore batzuen inguruan. Ez bai edo bai pisu gutxi batekin jaio baldin bazara autismoa garatu behar duzula. Azkenean genetikoki garapenean zerbait gertatzen da. Autismoan ere bai, umetan nola agertzen den, 3 motakoa izaten da. Batzutan garapenean hasieratik ikusten da atzerapen bat, normalitatea baino atzerapen bat. Beste batzutan umea garapen normala edukitzen du, eta batean estankatzen da. Eta gero beste kasu batzuetan, umeak garapen normal bat du, eta batean atzerapenak agertzen dira bere garapenean. Eta horregatik, kausa ezberdinen aurrean gaudela esan nahi du. Diagnostiko guztiaren garrantzia da azkenean zuk ume bati edo pertsona bati diagnostiko bat lehenbailen egiten baldin baduzu, interbentzioa edo tratamendua lehenbailen hasi alduzulako. Eta orduan izan ahalko dituen zailtasunak lehenagotik landu aldituzu komunikazio arloan, interakzio arloan eta jokaera desadaptatibo batzuen inguruan ere bai. Diagnostikoa bai umearen garapen prozesuan eta pixka bat jokaera begiratuz lortzen da. Ez dago proba mediko estipulatu bat, ez igual odol analisi baten ondorioz edo beste proba baten ondorioz. Gehien bat 18. hilabetean eta 24. hilabeteko probetan, nola umearen garapenaren pixka bat ebaluazioa egiten dira hilabete horietan, detektatu ahal da igual autismoaren rasgo edo ezaugarri batzuk agertzen dituen umeak. Gero zerbait detektatzen baldin bada, ja medikuak eta psikologo, psikiatrak proba gehiago egiten dituzte. Bai azterketa neuronalak, gero gaitasun kognitibaren inguruko azterketak, hizkuntzaren inguruko azterketak ere bai, bere jokaeraren inguruko azterketak egonen dira, eta pixka bat informazio guztiarekin determinatzen da autismoa den edo ez den, eta ze autismo mota batzuetan ere bai. Interakzio, tratamendu ohikoenak edo egiten direnak, da pixka bat arlo ezberdinetako profesionalen inguruko interbentzio bat. Han sartzen dira psikologoak, medikuak, gizarte langileak, gizarte hezkuntzan ari diren profesionalak, eta tratamendu espezifiko batzuk ere bai hartzen dira kontuan. Batzuetan komunikazioa pixka bat errasteko edo baliabide beraiek bere nahiak eta beharrak adierazteko baliabide bezala piktogramak erabiltzen dira. Eta piktogramak erabiltzeko metodo bat deitzen dira PECS. Eta azkenean da beraiek dituzten nahiak adierazten dituzten irudi batzuen bidez. Normala da orain, duela gutxi jarri dituzte kalean zehar, irudi batzuk, esanez hemen arategia dago edo beste lekuan, arropa denda bat da. Eta beraiek hori behar dute edo batzuek behar dituzte pixka bat jakiteko non dauden, eta gero batzuetan ere bai beraiek zer nahi duten adierazteko. Igual hitzez ezin dute egin, baina bai batzutan dituzten tablantzeko batzuk piktograma ezberdinekin eta bere nahiak seinalatzen dituzte edo bestela piktograma zuri ematen dituzte, eta entrenamendu mota bat da PECS-en inguruko interbentzioak egitea. Gero ere bai hezkuntza arloan eta egoitza arloetan ere bai PEANA metodoa dago,
Azkenean pehana metoda da ingurua adaptatzea, bisualki eta nola aksesibilitate gehiago edukita. Horrela, beraiek badakite non egon behar dira, ze lan egin behar dute, edo zer gertatu behar den hurrengo orduan. Batzoten ere bai, denboraren kontzeptua zaila da beraientzat, nola dakigu ordu bat pasatu dela, edo nola dakigu aldatu behar duela, eta beste zerbait egin behar dugula. Erabiltzen dira alarma batzuk, edo bestela ere bai reloj de arena, antze batzuk jakiteko zenbat denbora egon behar duten edo ikasten, edo janzten, edo dutxatzen, edo dena delakoa. Azkenean familia izan behar da autismoa duen umearekin edo bere senidearekin bere bizitzan zehar egon behar dena, zerbait egonkorra. Astetik diagnostikatzerakoan, beraiek izan behar dira medikura eraman behar dutena, eta pixka bat identifikatzea hasierako seinaleak, eta gero tratamenduan parte hartzeko oso arlo garrantzitsua da. Eskolan denbora bat dagoelako, baina gero eskolan ikasten duena ere bai etxera eraman behar duelako. Eta batzutan profesional ezberdinen eskuetatik pasatuko da bere familiarra, baina beraiek betian egongo dira. Eta beti, normalean esaten duguna da, familiak informazio gehiena ekartzen duenak dira, eta gehien bat ezagutzen duena autismoa duen pertsonari. Eta hori nor den jakiteko zer nahi duen, zer behar duen, eta nola lagundu ahal izateko, oso garrantzitsua da. Eta familia beti saiatzen da inplikatzen interbentzioan, eta ikusteko ere bai, gauzak ongi joaten diren, edo ezain ongi, eta tratamendu aldaketa, edo tratamenduan hobekuntzak egiteko. Autismoaren ikerketan inguruan, bai ikusten ari dute pixka bat nola alden lehen diagnostiko bat egitea. Azkeneko ikerketak lortu dute edo investigatzen ari dira 3 hilabete dituzten umeengan resonantzia batekin ikustea pixka bat garunaren funtzionamendua, eta garunaren funtzionamendu hori ikusita autismoa garatu duten pertsonekin konparatuta, eta autismoa ez duten autismoa garatu ez duten umeekin konparatuta ze aldaketak ikusten diren. Horra gertzen dira adibidez 3. hilabetean autismoa duten pertsonen garuna oso azkar garatzen dela. Oso azkar garatzen dela konparatuta autismoa ez duten umeekin, baina ikerketak segitzen ari dira. Pixka bat hori da gaur egun dagoen fokoa, gero eta lehenagotik interbentzioa egin ahal izateko. Eta horrela komunikazio, erlazio eta jokabidean interakziorik edo errehabilitate edo tratamendu bat garatu ahal izateko lehenbailen. Beti gomendatzen da autismoaren diagnostiko baten aurrean gaudenean diagnostiko diferentzialak egitea. Hau da, autismoaren diagnostiko edo autismoaren sintoma asko beste nahasmendu batzuekin ere bai nahastu daiteke. Hori dela eta batzutan umeak hizkuntzan atzerapen bat edo nahasmendu bat baldin badute ikusi behar da autismoa dela edo bestela beste nahasmendu tipo batzuk. Bestaldetik, umetan ere bai, noizbehinka agertzen da interakzioetan zailtasunak edukitzea, pertsonalitate arazoak edo pertsonalitate modu bat duelako umea, edo bestaldetik antsietate sozial baten aurrean gaudelako. Hemen nabarmendu daiteke, azkenean gu pandemia batetan egon gara, eta ume asko pandemia momentuan jaio dira, eta beraiek bizi izan dutena edo bere realitatea izan dena, izan da bere gurasoak, eta gero bere etxea, baina ez egoen beste kontakturik, ez da beste umeekin, ez da beste heldu batzuekin.
Horregatik batzutan ere bai gerta daiteke, gero, errealitatera edo deskonfinamendua etorri zenean, ume batzuk antsietate sozial hori garatzea. Eta horretan ere bai desberdintasunak ikustea autismoaren diagnostiko baten aurrean eta antsietate sozial baten aurrean. Helduetan ere bai, eta umeetan ere bai gerta daiteke, autismoa beste nahasmendu batzuekin pixka bat konfunditzea. Izan aldatekena eskizofreniarekin, sintoma batzuk partekatu aldituztelako. Autismoa duten pertsona batzuek sentsibilitate ezberdina dute. Honekin zer esan nahi dugu, mundua pertzibitzeko modua ezberdina da. Bere sentipenak, nola ukimena, dastamena, entzumena, ikusmena, gero ere bai, zentzumen vestibularra edo vestibularra eta propiozepzioa, hipersentsibilitate edo hiposentsibilitateak eduki ditzakete. Horrek ere bai pixkadat zailtzen du gizartearekin edo inguruarekin izateko erlazioa. Azkenean pertsona bat duena entzumenezko hipersentsibilitate bat, gurezako normala diren estimuluak beraientzako ondo eza sortu aldiote edo mina ere bai. Badaude pertsona batzuk adibidez hipersentsibilitate auditiboa dutenak eta taberna batetan adibidez dago musika, musika pixka bat de fondo entzuten dena, eta dago elkarrizketa bat eta emakume bat, irriz, oso ozen, autismoa duen pertsonentzako kaltegarria izan daiteke hori, hipersentsibilitate auditiboa baldin badu. Eta batzutan egoera horietan lortzen duten joera da edo hortik alde joan, edo batzutan ukimenezko hipersentsibilitatea baldin badute, bere buruari kalte egin dezakete, pixka bat nola kalte fisikoa kontrarrestatzeko kalte auditiboa. Orduan, garrantzitsua da interbentzio bat planteatzerako orduan, jakitea pixka bat perfil sensorial deitzen dena. Nola beraiek perzibitzen duten ingurumena, eta nola moldatu alden dauden inguruak bera ongi egoteko. Ez adierazteko konduktualki inolako arazorik edo bere buruari minik ez egiteko edo bestei minik ez egiteko. Baina hori kasu estremoetan. Baina bai horregatik ikusi alditugu ume batzuk kaskoekin kontzertuetan edo ume batzuk ez zaizkiola gustatzen adibidez belarretan oinutsik egotea, beraientzako ez da sentsazio ona. Azkenean, gu sozializatzeko behar duguna da interakzio sozial bat edukitzea, baina komunikazio bat ere bai edukitzea. Komunikazioa autismo espektroan badaude pertsona batzuk komunikatzeko gai direnak eta beste batzuk hizkuntzarik ez dutenak. Guk erabiltzen dugun komunikazioa da gizartearekin erlazio bat edukitzeko gure nahiak adierazteko eta besteen nahiak entzun ahal izateko nahiak eta beharrak. Zer gertatzen da autismoa duten pertsonak hizkuntza ez baldin badute garatzen, bere nahiak eta beharrak ezin dituztela adierazi. Hori dela eta gizartetik distantzia bat egonen da. Nahi horiek batzutan komunikazioa ez dagoenean agertzen da konduktualki, bere jarrerekin. Agertzen dira jarrera batzuk, igual deitzen direnak desadaptatiboaz. Azkenean ez dakite zer, nola azaldu bere gurasoei edo bere kidei zer gertatzen zaien eta kondukta bat garatzen dute. Eta hori da bere modua pixka bat sozializatzeko edo bere nahiak adierazteko. Eta gero, interakzio sozialetan arazoak ere bai izaten dituzte, empatiaren arloa, beren emozioak eta sentimenduak identifikatzeko eta zeintzuk diren jakiteko arazoak dituztenez, bere inguruko jendeen emozioak eta egoerak identifikatzeko eta ulertzeko arazoak ere bai dituztelako. Orduan, bai pentsatu daiteke pixka bat berekoiak direla, ez dela horrela, baina pentsa daiteke,
beraiek ezakitelako pertsona bat triste edo pozik dagoenean, edo bere lekuan jartzerakoan. Eta horiek egiten du interakzio sozialean eta komunikazio egoki bat garatzerakoan. Gaur egun, bai hezkuntza arloan izaten dituzte irakasle batzuk beraientzako apoio bezala klase barnean. Bai garrantzitsua dela autismoa duten umentzako rutinak, ez? Egunean zehar jakitea zer gertatu behar den eta egun guztiak gehien bat beti berdinak izatea. Beraientzako hori segurtasuna ematen diete. Gero nire ustetan ere bai garrantzitsua da bere klasekideekin egotea beste umeek ikusteko zer den autismoa duen pertsona bat eta beraiekin interakzio bat nolakoa den ikasteko eta pixka bat ezberdintasun handirik ez sortzeko. Bai, garrantzitsua dela testu inguru naturaletan, lan egitea, lanak errepikakorrak izatea, ere bai zerbait ikasterako orduan, irakasleak behar duen laguntza ematea. Pixka bat ez egiten olen saio error batzutan egiten dena, baizik eta behar duen laguntza edukitzea, gauzak ongi egiteko eta gero gutxinaka laguntza hori kentzen joatea. Bera ikusteko ongi eta gauzak bere klasekideek bezala egin dituela eta ez dela hain ezberdin. Hizkuntza arloan ere bai, txokoak edukitzea eta txoko horiek irudiekin irudikatzea, mailo hontan marraztu behar baldin bada, irudi bat edo piktograma pertsona bat marrazten eta rutina azkenean beti berdina edukitzea. Eta bere jokaeran inguruan, gero eta bere klasekideak eta bera handiagotzen denean, pixka bat erantzun bat ematea. Adibidez, Asierrek hasten denean bere buruari bueltak ematen, esan nahi du urduritu dela. Orduan zer egin behar dugu, bere gelakidek ere bai lagundu dute Asierri, leku lasai batetara eramatera, edo hurbil dauden objektuak igual kentzera, minik ez egiteko, horrelako gauzak. Beti batzuk oso azkarrak direla, beste batzuk kognitiboki zailtasun asko dituztela eta zutela ulertzen edo ezin izango dutela inoiz binkulazio afektiborik eduki. Gero ere bai esan dudanez emozionalki, beraiek naiz eta igual empatiarik ez lortu beraiek sentitzen dute eta hori ere bai naiz eta gu bezala ez adierazi, garrantzitsua da kontuan hartzeko. Eta gero ere bai dago mito edo batzutan ezaugarri batzuk esaten dutela puntu batzuetan agresibitate puntu bat izan dituztela. Eta niretzako bai garrantzitsua dela adieraztea batzutan hizkuntzarik ez dugunean jokabidearekin gauzak adierazten ditugula. Eta naiz eta igual kulpabilizatu edo pixka bat pentsatu joske niri beti jo egiten dit edo nirekin arazoren bat du pixka bat pentsatzea nola lagundu aldiogu jokaera horrekin adierazi nahi duena beste jokaera hobeto batekin edo onartuago batekin adieraztera. Autismoaren inguruan, pelikula asko egin dira, telesaiak ere bai, eta batzutan dago aurre iritzi batzuk nola genioak direla. Dago adibidez The Big Bang Theory telesaia, Sheldon Cooper, dela superazkarra, baina tema konkretu batetan eta gero bestean dela pixka bat desastre. Eta gauza da azkenean autismo mota asko daudela. Eta ez direla zergaitik oso azkarrak zerbaitetan izan behar eta gero erlazio sozialetan inolako gaitasunik ez. Baizik eta, desberdintasun asko daude. Edo pentsatzea ere bai, autismo duten pertsonea guztiek gaitasun kognitibo murriztuak dituztela. Gaitasun kognitibo batzuk murriztuak izan dituzte, baina beste batzuk ez hain murriztuak. Edo ere bai entzuten da emozioen aldetik, beraiek sentimendurik ez
dituztela. Ez dituztelako azkenean hori da esaten dutena, ez dituztelako guk bezala adierazten emozio horiek. Baina hori ez du esan nahi triste sentitzen, ez direla triste sentitzen, edo ezakit postasun ez dutela sentitzen, baizik eta adierazteko modua ezberdina dela. Eta pixka bat uste du direla aurre iritzi batzuk gizartetik aldentzen dituztenak. Pixka bat nola, bai, aldentzen dituztenak eta ez direla onuragarriak beraientzako. Azkenean uste dut bisibilizatzen. Gehien bat, orain arte uste dut pixka bat joera izan dela autismo duten pertsonak edo beste nahasmendu batzuk dituzten pertsonak gizartetik kanpo, ez? Guztea. Edo ez du gizarteak saiakerarik egiten pixka bat bere beharretara moldatzera. Ez bai eskoletan, bai ikustea daudela ume ezberdinak, bai autismoarekin, edo paralesis zerebrala, edo dena delakoarekin, eta ez nola baztertzea eta ezagutzea honen inguruan. Eta uste dut gaur egun asoziazio asko daudela, eta gero eta hobekuntza gehiago egiten ari ditugula, baina ezberdintasunak, denak ezberdinak gara, eta batzuk beste batzuk baino ezberdinagoak, baina ez da ona, ez da txarrak. Azkenean naiz eta autismoaren sintomak edo ezaugarriak jakiten dugu, baina ez dakigu nolakoa den pertsona bakoitza. Eta orduan pertsona bakoitza pixka tratamendua pertsonalizatzea, pertsonaren nahietara, ingurura eta bere nahietara egokitzeko. Eta ez beti modu orokorrean interbentzio bat planteatzeko. Azkenean naiz eta diagnostiko bat eduki, pertsona ezberdinak dira eta interes eta behar ezberdinak dituzte. Zer dakizu espektro autistaren nahasmenduari buruz? Esan ez dakit asko, baina esango nuke garunaren nahasmendu bat dela, garapenarekin lotuta nolabait. Eta eragiten duena da